noire. Ideketa. Bai, ekipo, bai. Azpi palake, aprobetxa pala guztiak. Zu! Bueno, Irundarrutar batu ga, eta Sumaxan, zelan nahi azase hona? Nire kasun, 2006 etorri nintzen hona. Erabakin eman nahi etorti, jundan, 2006etik, da guztu nabil, hemen, minti honak hau, entrenadoria zundoko motzena, lehenko entrenadoria, zongu ez behai, arran naixakin, da ni oso guztu nahi. Bueno, Zumaian, entrenatzaile, hainbeste urte arraunean egon zara, eta orain erronka berria, ezta? Entrenatzaile lana. Nola hartu duzu erronka berri hau? Ilusio handikin, ez? Incertidumbre ere bai, baina ilusio handikin. Gero ikusten dut talde lana gaztia dola dago gogotxu, eta, bueno, pixka bultzatzen nago horrek. Aurten lehenengo urtea, eta ACT-ko mailan sartu zaituzte? Bueno, entrena hortako itea, ez? Oandik ACT-en ez dakit, barruan ongo behan, baina entrenamentu honak egiten, probetan eguztua, enizidatzen da, aldan egingo dut, eta ACT-en sartzen maia da premio, ez? Zumaian arkitu dut talde gazte bat, ilusio handiakin. Teknikoki eta fizikoki akaso ez dauka TKen dauden beste ekipo hanbesteko indarra, baina gogotsu daude eta laneako gogoakin da pentsatzen gauzak egin dezakegula ilusio horrekin. Goizian jaiki goizian goizo, horrengo gauzat ze temperatura daun behitu, maleta arropaz bete, eta ureta. Konpromesua, ez dezu oraindik pentsatu ezagutzen behar dut edo? Egun baten etortzez pasea ja, hostia gaur nau jun, eta bestiak anibiliko dituk, konpromisua, da zure burua azkenean lotu itezu da lotin berda, porque ez dela... Bona, mutiliak, egun hon berriz. Gaur entrenamentua tokatzea lau serie 20 minutukoak, 10 minutu 20 palan, da beste 10, 24 palan. Ordu nitugu lau serietako 2, junda etorri ingo dugu itxasoa, eta enbarkadero mugatuko dugu. Taldien emarko dugu kamilloak, eta goberrize junda etorri ingo dugu. Ados? Etzeo nire burun entrenatzaile izatea, eta zirkunstantzia zela izatean bezala, etorri zitzaiten abek galdetzen, entrenadoren moduan etorri galtzinake, horren nintzen zalantzan, bai ez, da, bueno, azkenean animatu egin nintzen, ez? Zani, bueno, beste erreto bat da, eta probatingo dugu. Ja, arronin ibili gala da zea, da, kompromiso badakigu esatze dugu pixka bat mundu hau, eta, bueno, probatzea. Lineak eta gabexek dira. Bagorretikan, Mikel, Oko, Urtzi, Akarregi, Ibon, Ipar, Lete Proa. Estriborretikan, Urreisti, Aristi, Josu Uranga, Odei, Goio da Xalegi. Bale? Entzun dituzu, ez? Beste trainerun, ez gaituk danak osatzen, falta de jendia eta, Bagorretikan, Peña, Iriake, Zazier, Ugait, Otaegi. Da estriborretikan, Elorza, Badiola, Jon Martin, Unanue, Xipri eta Lope. Ados! Zu hasieran bigarren taldeakin hasi zinen? Bai, bigarren taldeakin hasi nintzen da Baborretik, da gero beste taldea pasan nintzen da Estriborretik, da hortxe, alegin egin da. Pertsona handi batek ezin zu jarri kontratoki espresamente batzutan, ez? Zu gutxura erabakizu zure bi hiru toki ikusle, edo hori espatzen moten bena, zu hemen jarriko za, normalin bakizu gutxura bera, nungo zuen harregun da. Akordatzen ez, aurrenengo egun uste gabaz eta ginala da entrenamentua onona enunin, baina guztua, han trainero hartan tira nulako, gero gabaz zailo dizatea, ez tezu arrauna ikusten, eta ni nire buru egin kontetu gehu, baina bueno. Gero uretan egun ez hasi ginen, poliki leku egiten da, oain barruan. Gaudela esategu ez dakit. Helburua garrantzitsuna da maila ustia, ez? Oso zaila da gutzako, ze iazko ekipoko baja desente dauzkagu, 8 bat edo, eta jende berri asko etorri zaigu. Orduan teknikoki dana horiek preparatu, fizikoki lan asko inberrek du, baina lehen esan dizuten bezala, gaztek daude, ilusio handiokin da gogotsu, eta pentsatze eta, bueno, hori balimao eta gogua balimao, baiatze gain puntu nio aiatuko gara, baina helburu garrantzitsuna da bera geistea, ez? Zaila dao, baina, bueno, ilusio dao eta aurrea. Eso bakarri, hori hobeto! Arrastra petxoa! Petxoa egarri! Arbi aldu! Hori bialdu ekipo, altza buruak, Peña, esku jatxigabe, beti gora, altza burua! Bialdu! Aiba mutilak, gozatzeko egun azteka, Aiba! Petxoa, Giro arra itxaso ona, aiba, entrenamentu polita! Luze atakea, luze alezua!
Liando! Liando! Pecho, pecho, aguanta, Aña. Horre, venga! Pa, buka. Hori hobeto! Pa, Luza beso! pa. Ondo, mutilak? Horre, beti, bukatu datera eskuk, prepara atakeako beti. Aristi, zemot. Ondatzeaiz, Ondo. Eharra giru ekazuela, bidea dana pasatzean. Goio, atakea, tezu, esku atera da gero bisitu izazea, Aguanta gorputza. Luza bezok eta ja preparata gumozea, Barkaero jomer bai igual pixka kapoa. Bai, Maria berak aziak, Bestela gara gengo pixka. Bai, pixka zabaldu. Teknika, Guazen. Zu, beso bakarrik ekipo. Nivela Iari bakaki. Gora tira gatera esko. Aguanta! Zu, El bizito, aguanta! Buka eta utzi. Buka eta utzi, Biki! Atera esku da aguanta gorputza! Beso luze inda! Arrastra. Oto, bukaera hori, agresibo! Hori da! Bukatu da atera, hori! Hori ez galdu! Buka. Hola! Ahí va, hori degeta! Iarritek, launduak egin atake. Bizkarra pide, luza beso da bizkarra dauka! Guazen azten lana bukatzea, bialdu betxon, eskua luzatu eta jatu atakea. Hor, arrastra betxo geho. Bota bizkarra gatza bizi. Arrastra. Gu veterano bezala aldan gehiena erakusten saiatzea, baina fizikoki eta askotan behiek erakusteigue, nola inberden lanak. Eharra da, netzako gozau itet, geho lagunak asko laguntzeie urtzi albuan dakat, demo guztian arnaza nola hartu bat bestia, da asko laguntzeie, ambiente hona, pixka mimauta ere bana, eta guztua. Hor jende asko pentsatzu, nola, telebistan da beti udan hartetzean, bakarrik nola, uda da, eta hola, beti eguraldi honak inda hola, baina nagoan kristonotzak inda beti amentxe entrenatu. Hemen pasaite utxingorrak, elurrak, danetikan. Bai. Naitxeko horren aixan eguku, disfrutate mazu da, guztua, sabiz? Konpensatxitzu dut gero udaran. Sufrimendua, entrenamentu gorrak izatea, eta askotan pentsatzezu, ostra, hau, atxak eta magezan bali egiteko ez niningo, baino. Zero borondatez aztezea bakizu zer daun, hasi horretik, sufrin merezula, sufrimendu horrek mejora bitu zaitu, hortxe, guztua. Ezken ez sufritzezu eta dutxe eta jutezea eta, eharra guan, momentuan sufritzezu baina geho goza bitezu. Eskuak, oain ondo, ipurdiakin pasan hon, gaizki, baina oain ja zendau ziten, kaio gaide egiten da, mejoratzen. Gerozta hobeto. Ez da bakarrik klubeatxik, inguruen da gazuen guzti zero launatiz, danak gazu, eta atzanin kexatxezu, dano gatxik, kompainaruk eta atxik, eta atzanin familia bat muri. Eozein etorriko balitz, hemen pasa izan da jendia etorri eta 3 laugarren egunerako ja etxea, ez da gehiago azaldu. Ezin eraman, o gogortasuna batik, baina behin pixka ritmo hartzen dezunean, da ezin da esplikatu probatu gabe. Zate dugu gorra dala, danak kalte, familia ez dugu apenas ikusten danak kalte, baina beti hemen gaude. Esplikatzea imposible, probatu gabe. Fizikamente hobeto nago, errexo biltzen naiz, ez dakit. Ego gozamena, lagunak, girua, dana, eman dana. Oain ikusiko du, estropatan aztean ian da, hor, kompetentzian aztean ian, ikusiko du, aber zer ematen. Nik uste estropetan izandako sensazioa, ez? Banderak eta irabazi izan diteu eta irabazitakoan hori ez da esplikatzikan. Baina lagun arte hori egunero torri eta hemen hori nik uste hori da betetze eguna gehiena. Zo, hain hemen, zu, nahi olatua, eskorritu bainetik, ekipo, barua berriz bi, bat, burua, bi, buka eta utzi, zo, bala gazpitik, zo, baretik, arrastra hori petxo, hori de, arrastra petxo baino, arrastra, bat, B,